Kerman eta Gor Hulk. Kirmen, nik uste nahaztu egin garela. Hau ez da zuk nahi zenuen altzaria. Baietz ba? Ez, nik nekan apuntatuta eta hemen Henkley ipintzen du. Bona. Gainera, hau asko neurtzen da. Ez zaizu gelan kabituko. Kabituko ez da ba? Gainera, montatuta ikusi dut eta... Lakosea da. Baina hemen, mira. Bueno, berdin dit, ozer jartzen duen. Hau da nik nahi nuen altzaria puntu, Kerman. Orduan katalogo hau ez da ezertarako balio. Agian. Venga, aldu horteke ateratzen dugun behin. Laguntza eskatu beharko dugu. Hau asko pisatzen da eta. Asko, hau okumea da, Kerman, okumea. Okumea? Bai. Baina hemen argi eta garbi jartzen du. Mira, Gor Hont apala, egur trinkoa, margo akrilikoa, silken euskal... Bueno, Kerman! Mesedez. Honek asko pixatzen du, armairuak asko neurtzen du, eta katalogoak ez du ezertarako balio esango dugu, ukan laguntzailea erabilita. Okerrak izango dira hortaz, hau asko pixatzen da, armairua asko neurtzen da, eta katalogoa ez da ezertarako balio. Oi, Kirmen, baldarra zera gero, sekulako kolpea eman diozu altzariari igogailuaren kontra. Bueno, gizona kolpe txiki bat baino ez da izan eta... Ziur eskuinaldeko ertzak apurtutak daudela. Ez dut uste. Gainera, zuk esan duzu moduan, altzaria egur trinkoz eginda dago. Ez? Ipin izazu hor. Eman argibideak, a ber. Argibideak zuri? Argibideak suedieraz daude idatzitak. Ez dituzu ulertuko. Eta zu bai ala, baina noiz egon zara zu Suedian Nobel sariaren bila edo. Argibide hauek nahaztutak daude. Beste altzari batenak dira, hau Fersten apala da, eta argibide hauek Hersten armairuarenak dira. Harritzekoa da. Bueno, eman argibideak. Erabat okertutak zaudeten nirekin. Ni oso trebea naiz eskulanetan. Bai. A ber, hemen jartzen du Vince Hook erreminta behar dugula. Bakito orduan, ez daukagu horrelako erremintarik. Baina Allen milpa batekin moldatuko gara? Hori da! Allen, nik ezagutzen dudan Allen bakarra Budi da. Gogoratu, ta duten partizipioak aldagaitzak direla. Argibideak suedieraz daude idatzita, esango dugu. Okerra izango da horren bestez, argibideak suedieraz daude idatzitak esatea. Kerman, zuk heldu hortik eta nik torlojoa sartuko dio. Ondo da, baina azkare honek asko pisatzen du eta. Beno, oso laguntzaile kaskarra zara, ez dakizu, ez da argibideak irakurtzen ere ez dakizu. Argibide horiek ez dute zertarako balio. Gaizki daude idatzita. Zura izan dela gaizki. Pieza hori ez da horkoa. Beste ura ipini behar duzu. Ura? Bai. Ez gizona, horrek asko neurtzen du. Hemen txikiagoa behar du. Zure piezak daude hemen gaizki jarrita. Bueno, hori ze besterik ez genuen behar ja, Kerman. Kitxo, bukatu dugu! Hori bai, nik uste dut honek asko neurtzen duela. Ez zaitu gelan sartuko. Beno, neurriak hartu nituen. 1,20 metro, 2,90 zentimetro. Ara, kabitzen da! Zure gelak ez du hainbeste neurtzen. Neurri horiek gaizki daude hartuta. Ezetz! Baiet! Ezetz! Begira, orain bai sartuko zaitu. Altzariak montatzen ari direla, pixatu, neurtu eta balio aditzek ukan laguntzailea hartzen dutela ikusi dugu. Honek asko pisatzen du. Armairuak asko neurtzen du. Katalogoak ez du
ezertarako balio. Asko pisatzen da, asko neurtzen da eta ez da ezertarako balio, ez dira egokiak. Bestalde, ta duten partizipioak aldagaitzak direla ikusi dugu. Argibideak suedieraz daude idatzi ta, eta ez idatzi tak. Hori gaur ikusitakoa. Zuek, beti esaten dugun moduan, honekin edo harekin, baina egin.